Zazpietze Frantzian izenburupean kaleratu du Bernardo Atzagak bere eleberri berria, Pamila argitaletxearen eskutik. Ostiralean aurkeztu zuen Koldo Mitxelena kulturunean Donostian. Helburu ideia da, askotan, nire helburu ideia nobela honekin, oantxe, laburtuko duzue. Bada, irakurrera Juan de Dilla, liburuan aurrera, liburuan barrena, agentura nobela batian bezala, movimentu hemendik, movimentu handik, hau gertatu da, geose gertatuko da, hola, eta ideia da, Alago batzuetan gelditu, eta atzea gira dezala horrela eta pensatu, baina ez esateko, ze gertatu da benetan, hori da. Afrikan kokatu du eleberrian, eta bere hitzetan komisitate beltza erabili du gizakiaren alde zital eta txarrena islatzeko. Arrazoi zuen, eta nik uste baina arrazoi gehiago, behintzatu baina iruditzen zait, Roland Barthesek poesiari gelditzen zitzaion azken etxia, umorea zala esate zuenean. Buruaren azpian dagoena, eta da, hori da, umoreak adierazi dezake ze paradoja ematen du tragedia. Pensatzen dut igual komediaren bitartez, komedia sinestra izan arren, komedia beltza izan arren, haien zerbait adieraziko dudala, zerbait komunikatuko dudala. Euskaraz, galizeraz, katalanez eta gaztelaniaz kaleratu dute aldi berean. Aurki portugezera itzuliko duten, eta etorkizunean beste hizkuntzetara itzultzea ez dute baztertzen. Ze argitaletxe mota duzun, horrek erabakitzen du gero zenbat hizkuntzetara itzuliko den. Zerako da, seguru, italian, seguru badalateako, inglés. Baina hori da ez da horre